Hurrengoan izango direnak izango dira veteranoen mailako, 8koak eta 4koak. Hor arituko zaigu Patxi, Satari aritu dena. Eta gogoratuko ditugu infantil mailako eskifetako denborak. Emakumezko eskif infantiletan Euskadiko txapeldun Urkirolakeko Ane López, 2. postuan Santiago Tarrakeko Aixa Allai, eta 3. postuan Arriluze Getxoko Ane Ohar Arteta. Eta veterano emakumezkoetanean txapeldun Arriluze Getxoko Txus Bermúdez eta 2. Orio Arraun Elkarteako Eba, veterano emakumezkoetan Hondarribiarraun Elkarteko Arantxa eta Itziar, 2. Barakaldoko Virginia eta Oiane, eta 3. baita ere veteranoak. Eta hor irtera eman da 8koak eta 4 eskulak veterano gizonezkoetan. Hemen ere, veterano kategoria guztietan bezala denborak eta handikapak amaieran, konpentsazioak denboren amaieran emango dira. Eta goazen, izenekin lehen galetik Santiago Tarrakeko Koldo Laguardia, Ignacio Mancisidor, Silbor Etxebeste, Antxon Arellano, Xavier Zubeldia, Joseba Larretxea, David Sevigne, Inigo Tejero eta Eloi García Lemazain lanetan. 2. kaletik Getxoko Aingeru Marco, Alberto Alonso, Jerónimo Piñeiro, Javier Pérez, Miguel Ángel Madariaga, Elias Fernández, Melquiades Verduras, Ramón Zamayoa eta Lemazain lanetan Aitor Aurrekoetxea. 3. kaletik Deustuko Fernando B. Peret, Felix Agirre, Gorka Kadarso, Patxi Xavier Aldekoa, Víctor Manuel Hernández, Mikel Janariz, Aitor Bujia, Ramon Olagenaga eta Kerman Hurtado Lemazainetan. Eta 4. kaletik Kaikuko Luis Pedro de Vega, José Antonio Montosa, José Manuel Crespo, Iñaki Mendikote, Juan José Mínguez, José Antonio Suárez, Aiez Mancho, Gorka Matxin eta Jokin Tejedor patroi lanetan. Eta 4 eskul ontzian emakumezkoak izango dira Santiago Tarrakeko Elena Laguardia, Carmele Sorondo, Amaia Izagirre eta Arantza Zuzundege. Eta aurre hartuta ikusten ditugu hor lehenengo kaletik doazen Santiago Tarrakekoak, arraunlariak, iruditan Getxoko arraunlariak. Hor ikusten ditugu, hauei ja 500 metro pasata, berehala izango dira 250 metroko buietara gerturatuta, eta aurre hartuta dator Santiago Tarrakekoa, gertutik jarraitzen du Getxok eta Deusto eta Kaiko atzetikan. Eta horre, gero aipatu dugu, hauei handikapak edo denbora konpentsazioak gehitu beharko zaizkiela, baina estropadan behintzat Santiago Tarrak lehenengo kale horretatik ama nabarmen aurre hartuta. Eta atzetik jarraitzen du Getxoztarrak. Eta azken paladetan sartuta, ikusten da, 8koak izan da estropadak ere asko azkarragoak izaten direla, eskifak eta baino. Eta horre, azken paladetan sartuta Santiago Tarrakekoak, atzetik Kaiko eta Deustokoak, eta Getxokoak. Santiago Tarrak azken paladetan, ja helmugan, jarraian sartuko da Getxo, eta 3. posturako hor Getxo, eta berehala izango dira, bate batera sartuko diren Kaiku eta Deusto. Deusto agian zertxo baita aurretik. Eta gero. Eta falta zaizkigu, Urkirolakekoak, barkatu ez dut izenik esan, aurreko horrian zegoen, emakumezko 8koa, Urkirolakeko emakumezko 8koan, Maite Garmendia, Maria Cristina Bakeriza, Idoia Burutaran, Miren Izaskun Burutaran, Hosteins, Maria Bakeriza, Ana Hosteins, Amaia Gorriti eta Cesar Jose Casa.